Kaixo, jarrituko dugu higidura zirkularrarekin eta hasiko gara ikusten matematika pizka bat erabilita edo bakarrik hitzak erabili beharrean ikusiko dugu zer dan posizio angeluarra, zer dan abiadura angeluarra, azelerazio angeluarra eta gero beste bideo batzutan azkenengo ekuazioak aterako ditugu. Hasteko, jakiteko zein dan egin duen ibilbidearen luzeera arkuaren balioa hartuko dugu. Buelta oso bat ematen badu, arkua izango da perimetroa, baina ez badu buelta oso bat ematen, arkua izango da erradioa bider angeloa. Marrazketako klaseetan, edo matematikan ikusi duzue. Orduan, esaten badugu, abiadura angeluarra badela angeluaren aldaketa denboran zehar, zenbat aldatzen den angelua denbora tarte batean, horrela idatzi dezakegu. Aldaketa eta aldaketa. Angeluaren aldaketa denbora tarte batean. Horrek esaten digu, denbora tarte batean, angeluak zenbat handitu edo txikitu gindan, bai. Hortaz, abiadura angeluarra da. Angeluaren edo posizio angeluarraren aldaketa. Edo zeinenarin aldatzen da. Radian, segundo. Baina, abiadura angeluar konstante batean, baldin bagoaz, ez da arazorik, baina ez bagoaz abiadura angeluar konstante batean, abiadura angeluar horrek aldaketa bat edukiko du denbora tarte batean. Denbora tartea eta abiadura aldaketa. Radian segundo, zati segundo. Radian segundo karratu. Azelerazio angeluarra, abiadura angeluarra. Eta dira unitateak. Radianetan egingo dugu lan, pi gogoratu, hau da 0, hau da pi erdi, hau da pi, eta hau da iru pi, bi pi eren iru pi erdi. Oso goiz da, gauzak pentsatu behar ditut. Bale, buelta oso bat, pi izango dira. Zeinenarin aldatzen den angelua denbora tarte batean izango da abiadura angeluarra eta azelerazio angeluarra izango da zeinenarin aldatzen den abiadura angeluarra. Eta, gogoratu hau, abiadura linealak eta abiadura angeluarrak elkar erlazio bat edukiko dute. Zein da abiadura lineala? Hemen edukiko duen abiadura. Tangentziala. Zergatik dute bi hauek erlazio hau. Bueltak ematen baditut, abiadura angeluar berdin aurkiko dut, puntu honetan edo honetan, bai? Berdin diolako angeluaren aldaketaren arintasuna aztertzen ari garelako. Baina hemen baldin bagaude eta zeinen arin mugitzen den hemendik jakin nahi badugu, ez da gauza bera, puntu honetan buelta oso bat emon behar, edo puntu honetan buelta oso bat emon behar. Hemen perimetroa handiagoa dalako eta hemen perimetroa txikiagoa dalako. Luzatuko bagenituen, bat izango zen alakoa eta bestea horrelakoa. Orduan hemen, arinago joan beharko zen, arinago joan behar da, kanpotik, barrutik baino, denbora berdinean buelta bat emateko. Eta, askotan erabiliko dugun unitate bat, bueltak zenbatzeko, abiadura angeluarrari buruz aritzeko, radian segundutan hitz egin beharren egingo dugu bira minutu. Bira bat, pi radian izango dira, orduan ja radian unitatea hartuko dugu, eta minutu bat 60 segundu dira, orduan segunduak hartuko ditugu. Bale? Hor, konbertsio faktore bat egin beharko dugu. Hortaz, arkua erradioa bider angelua, abiadura angeluarra zeinenarin aldatzen den angelua, azelerazio angeluarra zeinenarin aldatzen den abiadura angeluarra, eta higidura lineala eta abiadura lineala eta abiadura angeluarraren araberako edo bien arteko erlazioa izango da erradioaren araberakoa. Zergatik, oso urrun baldin banau, buelta osoa radian segundu kopuru berdinean emoteko kanpotik harina joan behar naiz, pentsatu atletismo pista batean. Oso hurbil dagoenak eta oso kanpoan dagoenak abiadura desberdinak behar dute, buelta abiadura angeluar berdina